Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Euskara Bideko Mikel Arregi etorriko da platora, eta ondoren Euskal Herria Bilduko Bakartxo Ruiz. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1912ko azaroaren 12an, Jose Canalejas, ministro kontseiluaren lehendakaria, asasinatu zuten Madrilgo Puerta del Sol inguruan. Gainera, azaroaren 12an ere, baina 1929an, Grace Kelly, AEB-etako aktore eta Monakoko printzesa jaio zen. Bestalde, gaurko egunez, baina 1989an, Dolores Ibarruri pasionaria hil zen Madrilen. Eta urte bat beranduago, 1980an, Akihito Japoniako 125. enperadore izendatu zuten. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsalde on eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur azaroaren 12 ostirala, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Covid ziurtagiria gaueko aisialdia kontrolpean edukitzeko aztertzen ari da Nafarroko gobernua. Iruñako espetxean emakume bat hil dela salatu du, salaketak hildakoaren ziegako laguna ikertzen ari dira. Herri lanak Mendigorriakoan Delosko zubia konpontzeko lanak hasi ditu, 260.000 euroko aurrekontuarekin. 2021ko Euskararen soziolinguistika jardunaldiak migrazioan eta harrera linguistikoaren erronkari heltzen dio. Iruñako kaleak neguko koloreak eskaintzen hasi dira, parterretarako 58.100 erraboil eta lore landare ale baino gehiago landatuta. Elizondo eta Irurita Eguberrietako loteriako aurtengo iragarkien eszenatoki izan dira. Nafarroko Ekoizpen Ekologikoko Kontseiluak ekimen ekologikoak ezagutzeko 12 ekoplan edo ibilaldi proposatzen ditu publiko orokorrarentzako Nafarroan zehar. Azaroaren 26an amaituko da epea bikoteka lantegiaren 6. edizioan izena emateko, zeinak xede baitu euskerazko albumak sortzea sustatzea. Errefuxiatuak bizitzeko ihes egin erakusketan Nafarroko Unibertsitate Publikoko kampusean abenduaren 2 arte. Urroz bilako aurre eta lehen hezkuntzako ikaslek La Palmako eskoletarako dirua biltzeko produktuak egiten dituzte. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, Bentura Ruiz ipuin kontalariak euskarazko saio bat eskainiko du Artikako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan 4 urtetik gorako haurrentzat. Sarrera doakoa izango da, baina derrigorra izango da aldez aurretik gonbidapena hartzea. Gainera, gaur ere, Dendaostekoak liburuaren aurkezpena egingo dute Karrikirin 7:30. Uxue Alberdiren liburu aurkezpena eta irakurketa dramatizatua eginen dituzte. Parte hartzaileak, Uxue Alberdi liburuaren egilea, Martzela Abartzuza liburu dendaria eta Itxaso Agirre antzezlea izanen dira. Bihar, bestalde, goizeko 11etan hasita, Galaxia Margotzen izenburupean eskulanak egingo dituzte Iturramako zibiboxean. Bihar ere, Burlatan, izadi lehen bailen bere gurasoekin etxera ekar dezaten aldarrikatuko dute. Horretarako, 4:30 kalejira abiatuko da udaletxe plazatik, eta ondoren 6etan ikuskizun berezia eginen dute kulturetxean Porrotx, Enekantak, Pantxikalamur, Joaldunak, bertsolariak, txaranga eta bestelako gonbidatuekin. Sarrerek 4 euro balio dute eta online eskura daitezke. Igandera pasaz, eguerdiko ordu batetan, Totemaretoan Afrika Bibangen kontzertua egongo da. Sarrerek 7 euroko prezioa dute online eta 10 eurokoa izanen dute han bertan. Igandean ere, baina arratsaldeko 6etan hasita Burlatako kulturetxean, Nora zoaz Kalamiti obra ikusteko aukera izanen dute 7 urtetik gorako guztiek 4 euroko sarrerarekin. Eta azkenik, igandean, 5:30 Leitzako kiroldegian, Nafarroako bertsolari txapelketako saioa izanen da, eta sarrerak bertsosarrerak.eus atarian eskura daitezke. Jarrai dezagun gaurko komunikabideen azalak aztertzen. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Nafarroa gaueko aisialdira sartzeko COVID pasaportea eskatzea aztertzen ari dela da titularra.
Argazkiaren bidez aldiz, Gabonetako loteriaren iragarkian baztanen magia distiratsu ageri dela nabarmentzen du. Bestalde, Iruñeko kartzelan preso baten heriotza ikertzen ari direla jakinarazten du. Gainera, Nafarroak Ayusori mehatxu politikoa dela eta errespetua eskatu diola aipatzen du Azalonek, UPNren isiltasunaren aurrean. Horretaz gain, Konstituzio Auzitegiko kide berriak aukeratzea show bat bilakatu dela jasotzen du Notiziasek. Gai aldatuz, merkataritza ganberak morrasen ibilbidea saritzen duela jakinarazten du. Eta bukatzeko, Azpilagainan eraiki nahi duten 6.800 metro karratuko azalera berri batek herriko merkataritza kolpatzen duela azpimarratzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Nafarroa diskoteketan sartzeko COVID pasaportea ezartzea aztertzen ari dela dio titularrak. Argazkiaren bidez aldiz, Nafarroako landa eremuek 2 edo 3 urte gehiago mediku gabeziarekin jarraituko dutela nabarmentzen du. Bestalde, 10 urtetik gorako autoak 10 salmentetatik 7 direla jakinarazten du Azalonek. Baita Gipuzkoak A15 errepidea itxiko duela ere 700 metrotik berako elur abisuekin. Horretaz gain, Europak Espainia suspertzearen ilarako azkena izango dela uste duela jasotzen du Azalak. Gai aldatuz, Gabonetako loteriaren iragarkiko protagonistak Elizondo eta Irurita direla aipatzen du. Eta amaitzeko, kiroletan Joseba Fernandez Kolonbian munduko txapeldun izendatu dela azpimarratzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularra Gasteizko ganberan U18ko konpromisoak berretsi direla da. Argazkiaren bidez, presoen senideek A20rako deia luzatu dutela nabarmentzen du. Horretaz gain, baldintza duinen alde eta erreformen aurka kalera ateratzeko deia egin dutela jakinarazten du. Eta azkenik, COP26aren azken txanpan gainditzeko zailak diren oztopoak izan direla jasotzen du gaurko azalean. Jarrai dezagun berriaren azalarekin. Titularra, salaketak jakinarazi duenez, Iruñeko espetxean emakume preso bat hil dela da. Argazkian, Martin Ugalderen itzulera baten istorioa ahots ozenez oroitua izan dela erakusten du. Bestalde, Euneiz unibertsitatea sortzeko legea onartu dutela nabarmentzen du Azalonek. Gainera, funtzio publikoko ordezkoak lanpostu bat 5 urtez betez gero finko egingo dituztela jakinarazten du. Eta amaitzeko, ehun legelarik 13/13 auziko irregulartasunak salatu dituztela azpimarratzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusian, Nafarroan COVID-19arekin 125 gaixo berri atzeman dituztela da. Bestalde, Volkswagen Nafarroako presidenteak Landabengo lantegia Volkswagen taldearentzat giltzarria dela eta izango dela esan duela jasotzen du. Eta azkenik, Iruñea udazken eta negu kolorez jantzia dagoela nabarmentzen du. Udalak 58.100 erraboil eta lore landare baino gehiago landatu baititu. Pasa gaitezen orain gaurko eta asteburuko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur, ostirala, giro goibelak jarraipena izango du. Egunaren ordu askotan, hodeiak ugariak izango dira, batez ere Kantauri isurialdean. Hala ere, tarteka, hodeien artean, ostarteak agertuko dira. Arratsaldearen amaieran, Kantauri isurialdean, bereziki ekialdean, euri apur bat egin dezake. Nafarroa hegoaldean ere, hodei gehiago ikusiko dugu, baina giroa argitsuagoa izango da. Temperaturak berdintsu jarraituko du, eta orokorrean ez dira 15 graduak gaindituko. Bihar, larunbatean, are hodei gehiago agertuko dira, bereziki arratsaldean. Egunaren lehenengo zatian, oraindik ostarte batzuk ikusiko ditugu, bereziki hegoaldean. Ipar-ekialdean aldiz, goizetik behe-hodeiak ugariak izango dira, eta giroa motelagoa izango da. Eguerditik aurrera, haizeak ipar-mendebaldera egingo du, eta bizi ibil daiteke. Ondorioz, apurka-apurka hodei gehiago sartuko dira iparraldetik, denera zabalduko dira eta arratsalde gau parterako zerua estal dezakete. Gainera, egunaren amaieran kostaldeko zenbait lekutan euri apur bat egin dezake. Temperatura ezer gutxi aldatuko da. Eta azkenik, igandean euria egingo du eta iparraldetik hegoaldera zabalduko da. Zerua nahiko estalia agertuko da eta giroa petrala izango da. Kantauri isurialdeko hainbat lekutan goizetik euria egingo du.
Arratsaldean euria hegoaldera iritsiko da eta denean egingo du. Ipar-mendebaldeko haizea zakar ibiliko da eta bereziki kostaldean eta Ebro ibarrean traba egingo du. Tenperaturak gainera behera egingo du. Orain Euskara Bideatik Mikel Arregi etorri zaigu gure platora. Kaixo, Mikel. Kaixo. Zer moduz? Ongi eta zuek. Ongi baita ere. Bueno, zuek lanpetuta ez, azken boladan asko entzuten ari gara, hor mugimenduan zabiltzatela Euskara Bidean. Bai, gainera urte bukaera lanpetua izaten da berez kudeaketaren ikuspegitik, aurrekontuen proiektuan ere aritu gara orain arte lanean proiektu ahalik eta egokiena eraikitzeko asmoz, eta gero foru dekretuaren aplikazioaren garapenean ere urratsak ematen jarraitzen dugu. Orduan ez, alor desberdinetan zabiltzate hor lanean. Eta duela gutxiez, bilera bat egin zenuen Nafar Gobernuko departamentu guztietako kide batzuekin, ez? Bai, hain zuzen ere, bilera hori lotua dago esan dudan azkenekoarekin, ez? Euskararen erabilera arautzeko foru dekretu bat onartu zen 2017an. Dekretu horretan, 6. artikuluan finkatzen zen Euskararen erabilera eta garatzeko departamentuek plangintzak egin behar zituztela. Bai. Eta aurreko legealdian plangintzak, justo legealdiaren bukaeran onartu baziren ere, legealdi berrian egitura organikoaren aldaketa nahiko sakona gertatu zen, eta orduan plangintza horiek egokitu behar izan genituen. Eta berez, ja onespena orain dela urtebete egin zen. Hor departamentu bakoitzak formulatu egiten du departamentu horretan ze garapena egin behar duen dekretuak dioena betetzeko. Eta orduan, orain bildu zaretez, pixkat ikusteko plan horiek betetzen ari diren, edo zein puntutan? Orain arte, urte honetan, lan egin dugu departamentu bakoitzarekin. Euskara erantzukizuna edo erabakiak departamentuek hartzen dute, eta Euskara Bidearen rola, dinamika horretan da, koordinazio lana egitea, aholku lana egitea, eta proposamenak egitea gero departamentuekin batera eta lantzeko. Urte honetan, lan hori egin dugu, eta gero ikusi dugu funtzionamendu egoki bati begira, garrantzitsua dela departamentuen arteko koordinazioa ere egitea. Askotan gauzak antzeko parezido direlako departamentuetan, ez? Eta orduan, gobernuaren aldeko kohesio bat lantze aldera gauzatu dugu lehenengo bilera formala. Aste honen hasieran egin genuen bilera, eta hor ja departamentuek urte honetan zehar planen jarraipenerako arduradunak izendatu dituzte, eta arduradunekin batera nolabait garapenean ariko diren teknikari edo lan teknikoa garatuko duten pertsonak. Eta lehenengo bilera horretan bildu gara departamentuetako arduradun horiekin. Zenbat pertsona orduan egon zarete osotara? Bileran, departamentuak guztira 13 dira, eta 13 pertsona, gehi Euskara Bideko bi pertsona. Eta pixkat zein izan da atera duzuen ondorioa edo, ez? Zeintzuk dira zakitze arazorekin aurkitzen dira, edo zeintzuk dira departamentu desberdinetan, ez? Aman komunean sortatu diren egoerak. Hor, kontuan hartu behar da, lehen esan dudan moduan, dekretuan finkatzen zen plangintzak egin behar direla, eta finkatzen zen ere plangintza horien egitura nolabait, ez? Plangintza horietan alde batetik identifikatu behar ziren jende aurreko hartatzea nolabait modu nabarmenean lan egiten duten unitateen identifikazioa, lan hori egina dago, plangintzan identifikatuta daude, departamentuka, zein zerbitzutan, zein ataletan hartatzen diren herritarrak aurrez aurreko
harremanean. Gero beste alde batetik, beste lan bat izan da, identifikatzea zerbitzu eta atal horietan zenbat lanpostutan finkatu beharko litzatekeen hizkuntza eskakizuna herritarrak hartatzeko, ze langile euskaldunak edo elebidunak ez badaude ezinezkoa da. Egia da unitate batzuetan agian harreman hori ez dela ahozkoa, agian produzitu egiten dute informazioa eta orduan beste baliabide batzuk erabili daitezkela, ez? Baina lan hori ere maila teknikoan egina dago. Bakarrik falta zaigu departamentu pare batean, unitate pare batean lan hori bukatzea. Beste lan bada, funtzionarioen prestakuntzari begira ze antolamendu egin behar dugun. Gutxi gora bera, hori ja nagusiki Euskara Bidearen lana da. Ia prestatua dugu, baina guztiz amaitzeko beharrezkoa da ja gobernuak nolabait finkatzea zein lanpostutan eskakizuna eskatuko den, lanpostu horietan aritzeko edo aritu beharko luketen langileen prestakuntzari begira. Gero, esan dudan moduan, ahozko arreta ere begiratu dugu eta hori nolabait lehentasunezko unitate horietan finkatu da. Beste lan bat izan da, idatzizko komunikazioa identifikatzea eta pixkat zein den ere egoera hori idatzizko komunikazio horretan. Gero, hizkuntza paisaiaren diagnostikoa ere ia burutua dugu, ia egina dugu, seinaletika, rotulazioak, taulako kontuak nola dauden, eta zer urratsak eman beharko liratekeen informazioa bi hizkuntzetan egiteko. Eta gero, herritarrekiko harreman horretan begirada berezia jartzen ari gara Nafarroko Gobernuko interneteko atarian. 2019ko lege batean finkatu zen atari hori bi hizkuntzetan erabiltzeko moduan jarri behar zela, eta lan horretan ere ari gara lege agindu bat dagoelako. Orduan, pixkat egin duzuena izan da ez, identifikazio eta ikertze lan tekniko hori, ez? Bai, aldi berean ere, lehen esan, orain aipatu dudan atariaren dinamika horren barruan, adibide bat jarriko dut, esate baterako atarian, nolabait, gobernuaren bulego elektronikoa edo virtuala eskaintzen da, ez? Horren bitartez, herritarrek kudeaketa asko egin ditzakete. Kudeaketa horiek egiten dira diseinatuta dauden izapide batzuen bitartez. Une honetan, esate baterako hor ja lan praktiko bat egiten ari gara departamentuekin. Euskaratzen. Informazioa bi hizkuntzetan eskaintzeko. Kudeaketa horiek bi motatakoak izaten dira. Urte osoan zehar irekita egon daitezken kudeaketak, agiri bat eskatzeko, ehiza baimenak eskatzeko edo olakoak, ez, adibide moduan. Eta gero badira, epe zehatz batean kudeatzen diren prozesuak, izan daitezke lan eskaintza publikoak esate baterako, edo diru laguntzen deialdiak, eta guk orain lehenetsi dugu urte osoan zehar irekita dauden horiek egonkorrak direlako, besteak urtero aldatu egiten dira eta beste dinamika bat eskatuko digute. Hor esate baterako detektatu ditugu 500 bat izapide edo tramite daudela. Lanean hasi ginenean, horien 20% bi hizkuntzetan informazioa, bi hizkuntzetan eskaintzen zen. Eta orain urte honetan egin dugun lanaren emaitza izan da, kopuru hori bikoiztu dugula. Orain 153 baino 153aren bueltan dago. Oraindik lanean jarraitu behar dugu gure helburua delako 100%era iristea. Baina esate baterako hor ja urrats praktiko bat egiten ari gara. Lanpostuen identifikazioa esate baterako ja departamentuekin egin dugun lanketan ja egina dago.
identifikatu dugu zer lanpostutan finkatu beharko litzatekeen hizkuntza eskakizuna. Gertatzen dena da, prozesu hori amaitzeko beste bi fase falta zaizkigula nolabait. Alde batetik, funtzio publikoak proposamen hori aztertzea, langileen gaineko eskumena funtzio publikoarena delako, eta ondoren administrazioko sindikatuekin negoziatu beharko litzateke azken emaitza. Hurrengo hilabetetan egingo den prozesua da, eta hortikan aterako den emaitza ja gauzatuko litzateke gobernu erabaki baten bitartez. Hor nik ezin dut esan ez kopurua egin den lanketa ez delako esan nahi dute amaitua, maila teknikoan egina dago, beraz, eta ezin dut esan ere noiz bukatuko litzatekeen prozesu hori. Bai dagoen, baieztapen bada, aurreko astean, Nafarroko Gobernuko lehendakariak, Txibite Andereak, iragarri zuela lan eskaintza publikoan planen aplikazioa kontuan hartuko dela. Orduan, hor badugu datu bat, baina ez dakigu EPEn aldetikan noiz, nola eta finkatuko den. Dena denez, plan hauek 2008an hasi, eta 2022an amaitzen dira, ez? Orduan ez dago, ez da denbora... Bai, heldu den urtea falta zaigu nolabait planetan finkatutako helburuak betetzeko. Dena den, hor ere kontuan hartu behar den beste kontu bada, hizkuntza politikan eta hizkuntza arloan garatu behar diren lanak epe laburretan finkatzea ere zaila dela. Guk ikusi dugu esate baterako diagnosia egiteko ez ditugula iturri oso osatuak. Nafarroko Gobernuak ez ditu guztiz identifikatuak prozesuak, prozedurak, inprimakiak eta errotuluak ere ez dakigu, ez dago informazio zentralizatu bat, norbaitek esan dezaken Nafarroko Gobernuan 30.000 rotulo daude, edo 700 txantilloi, edo ez, eta orduan hori guretzat ere erronka izan da. Hala ere, gure ustez, gauza batean ona izango bada orain egiten ari garen lana da, diagnosikorako oinarriak ere jartzen ari garela. Noski, eskubideen urraketa pairatzen duen herritarrak ez du urraketa hori ez zaio konponduko diagnosiaren bitartez. Hori argi dago, neurrien bitartez konpondu behar da. Baina iruditzen zaigu, heldu den urteko bukaeran argazki osatuago bat izango dugula, neurri batzuk ere aplikatuak izango direla, eta informazio egokia izango dugula hurrengo plangintzaldirako proposamenak ere finagoak eta zorrotzagoak izateko. Orduan uste duzu plan hauetako helburuak beteko direla, lortuko duzuela epean betetzea? Hori helburuak ere nahiko helburuak edo nahiko modu lausoan planteatuta daude, abia puntuan ere ez genuelako informazio egoki. Hau da, ez dugu finkatu helburu bat non esaten dugun izapideen 30% bizkuntzetan izatea bermatuko da. Hori ez dugu horrela formulatu, beraz, herritarraren ikuspegitik zerbait egin behar baldin badugu egunearen bitartez eta ez bazaio euskaraz eskaintzen, argi dago helburua ez dela bete. Baina lehen eskaintza baldin bazen 20% eta hori 40% bada eta heldu den urtearen amaierarako 80% eta alabedi 100% balitz, egoera hobeagoan egongo ginatekela iruditzen zait. Orduan pixkanaka, ez? Prozesu luze bat da? Bai, kontuan hartu behar da ere dauden baliabideak, administrazioan euskaraz lan egiteko dagoen langile kopurua, ez dela oso kopuru altua. Diagnosi hori ere ez dugu oso modu
ez dakit nola esan, zehatzean Oraindik egin, ez dago. alde batetik langileak aitortua duelako edo lanpostua eskuratu zuenean baldintza hori edo ezagutza hori ez zitzaion eskatzen. Orduan administrazioak ez dio zertan eskatu behar, ez dio zertan haren gaineko informazioa derrigorrez eskatu behar, beti jokatu beharko da langileen implikazioarekin, langileen eskubideak bermatzearekin. Hor ere badugu erronka potolo bat. Badakigu langile euskaldunak daudela, gizartean herritarrak gauden bezalaxe, baina horrek ez du esan nahi langile horrek derrigor lan euskaraz egin beharko duela, gainera inongo babes, nolabait bere iniziatibaz, ez? Bi artek aurrera nahi baduzu egin zazu euskaraz. Askotan igual langile horiek aldeko jarrera dutenez egiten dute hartatze hori, baina prozedura agian ez dago finkatua. Eta orduan guk egin nahi duguna da gauza guztiak modu nolabait formal egoki batez kudeatzea. Orain etorkizunera begira, zeintzuk izango dira lan ildo nagusiak? Bueno, nik esango nuke administrazioan oso epe luzean, 2-3 plangintzaldietan, helburuak eta lan ildoak ez direla oso modu nabarmenean aldatuko. Idatzizko komunikazioa ezin izango dugu konpondu 2-3 urteko epean. Lanpostu elebidunen egoera ere modu egokian konpontzeko denbora luze bat beharko da. Webgunean, nahiz eta bete behar legala dagoen argi dago administrazioan momentu honetan sortzen den informazio guztia ezin dela bi hizkuntzetan eskaini. Gauza asko eskaintzen ari da. Deialdietako informazioa ja bi hizkuntzetan eskuratu daiteke, barkatu. Baina deialdi batean, herritar batek eskaera euskaraz aurkezten baldin badu, momentu honetan ez dugu oso ongi arautua nola egingo den prozesu osoa herritarrari nolabait arazorik esortzeko. Euskaraz eskatu baduzu, euskaraz erantzungo zaizu, behar den epean, eta zuri nolabait eragozpenak sortu gabe. Une honetan oraindik hori ez dugu guzti ziurtatua. Eta nik uste dut kostako zaigula. Esan duen bezalaxe, administrazio publikoa erakunde handia da, langile kopuru asko oso zabala da, eta gero eginkizunak oso ezberdinak dira departamentuka, ez? Bueno, orduan oraindik. Bai, lana izango da. Niretzat une honetan garrantzia handikoa da ea poliki-poliki sintonian eta norabide egokian jartzen dugun egoera soziolinguistikoak, egoera baliabideen egoerak, eta horiek nolabait beti ahaztu gabe horiek eragiten dutelako epeetan, egiteko neurrien aplikazioan eta bar. Ez dakit zerbait dagoenez aipatzeko edo mezuren bat bidaliko zenuken, ala besterik gabe, ez argi dago pausoak ematen zabiltzatera, baina oraindik ere gauza hauek denbora asko hartuko dutela. Bai, bueno, nik uste dut orain hitz egin dugunaz gain ez dagoela ezer berezirik, ez? Beste arlo batzuetan agian egon daitezke distiratsuak diren neurriak edo emaitzak edo ez, eta hizkuntza politikan aldiz bai abiadurak, bai emaitzak ez askoz epe luzeagotan lortu daitezke. Nik azpimarratuko nukena da izugarrizko nabar aldaketa izan dela eta hori azpimarragarria dela nolabait 2015-etik aurrera, ez gora beratxoa bada ere, badagoela aldaketa sakon bat eta da hizkuntza politikaren bidez
herritarren eskubideak bermatzeko norabidean urratsak ematen ari direla. Hor, botilaia leku ezberdinetatik begiratuta modu ezberdinean ikusi daiteke, erdi hutsik, erdizka, beteta inolaz ere. Baina, eta gero, nolabait, eskubideak urratzen direnean, eskubidea urratua duenarentzat, ari garela esatea, ez da askotan ere, asetzen duen baieztapena, baina nik uste, azpimarragarria dela, ari garela, konpromesoa dela sakonago eta aritzea, plan estrategikoan ere ari gara neurriak eta jasotzen, baliabideak ere gero eta gehiago jartzen ari dira hizkuntza politikaren garapenean, baina garbi dugu ere, zer egiteko dugun begiratzen baldin badugu, argazkian beti aterako ginatekela ikuspegi negatiboarekin, ez? Baina, azpimarratzen dudana da gehien bat, zer egiteko dugun begiratu behar dugula, baina zer egiten ari garen ere aintzat hartu behar dela. Ez nolabait norberaren burua zuritzeko, baizik eta errealitate horik eta praktika hori kontuan hartuta errezago arituko garelako denok aurrera egiten. Gero bakoitzak noski eskubidea du eta nik inolaz ere ez dut hori ukatzen, egiten ez denaren aurrean kritiko agertzeko, zorrotzago agertzeko eta eskakizun maila neurrikoa eta exigentea ere izateko. Hor, berez onartzen dudan errealitate bada. Eta horiei ere ez diet inolaz ere planteatzen egiten ari garenez isildu zaitezte edo pazientzia edo ez dakiz ere, ez. Bakoitzak badu bere tokia eta ziztatze horren bitartez ere lortzen da gu ez lokartzea. Osongi. Mila esker, Mikel, etortzeagatik. Aukera hau ematagatik. Eta beste bat arte. Ados, hurrengo arte. Iruñako albistetara pasako gara. Iruñean, lorategietako zerbitzuak udazken eta negu honetarako egin dituen diseinuak hiriko hainbat parterretan ikus ditzazkegu. Sasoi honetako kanpainaren lorea landatzen ari baita egunotan. Osotara, hilabete hasieratik 58.180 erraboil eta lore landare ale landatzen ari dira, eta eguraldi egokia mantentzekotan datorren 3 asteetan amaituko dute lan hori. Hiri parterreak bide publikoko elementu apaingarriak dira, eta hiri kalitatea hobetzen laguntzen dute. Eginkizun generiko horretatik haratago, antolamenduak oinezkoen zirkulazioa erregulatzen laguntzen du. Oinezkoentzako igarobideak sortuz eta orientatuz, eta ibilgailuen zirkulazioan eragina du ere, biribilguneetako eta bide sareko bestelako puntu batzuetako ikusgaitasunean eragina duelako. Eta bestalde, Galtzagorri Haur eta Gazte Literatura Elkarteak eta Iruñeko Udalak 6. urtez jarraian bikoteka lantegia eginen dute, haurrentzako liburu grafikoak sortzeko ilustrazio eta narrazio lantegi bat. Lantegian izena ematea administrazioa@galtzagorri.eu helbide elektronikoaren bidez egin behar da, eta epea azaroaren 26an amaituko da. Bikoteka lantegiaren edizio berria urtarrilaren 24tik 28ra eginen da Kondestablearen jauregian. Lantegi honen helburu nagusia da haurrentzako euskarazko album ilustratuen sormena sustatzea. Halaber, bilatzen du irudigileek eta idazleek elkar ezagutzea eta liburu grafikoa taldean sortzeko lan dinamikak ikastea.
Horregatik, bikoteka lan egiten da lantegiak irauten duen astean zehar. Lantegian parte hartu nahi duten irudigileek eta idazleek bakarka edo bikoteka aurkeztu dezakete beren hautagaitza. Ilustrazioaren bidetik joan nahi dutenek proiektu beraren 3 ilustrazio aurkeztu behar dituzte. Idazketaren alde eginen dutenek idazlan laburra eta bikoteka aurkezten direnek proiektuaren zirriborro bat. Orain, Euskal Herria Bilduko Bakartxo Ruiz etorri da gure platora. Kaixo, Bakartxo. Kaixo. Zer moduz? Ba ongi, lanpetuta, baina ongi. Bueno, azken egun hauek eta aste hauek nahiko korapilatsuak izan dira zuentzat. Bai, bileraz josita, batzarrez josita, eta bai, lan handia eskatu digu aurrekontuen azterketak eta akordioa lortzeko bideare zaila izan da. Zaila izan da, ez? Baina, lortu duzue eta akordio batera iritsi zarete. Ba bai, minimoetako akordioa da, horren bidez gure taldea abstenitu egingo da aurrekontuetan, baina horrek esan nahi du aurrekontuak aurrera aterako direla. Eta ez da erresa izan hainbat arlotan, baina azken batean emaitzarekin egia esan nahiko pozik gaude. Iruditzen zaigu hainbat arlotan hobetu egiten direla aurrekontuak eta politikoki ere, guretzat oso importantea den elementu bat badago, eta ondorio bat ateratzen da, eta da, Navarra Suma berriro jokoz kanpo eta txokoan gelditu dela. Zuen hau da ez, 3. aldia akordio batera iristen zaretela PSN-erekin, egongo da jendea agian ez dola oso ongi ulertuko, ez? Azkenan hain desberdinak diren bi talde akordio batera iristea. Bueno, PSN-erekin eta gobernu osoarekin. Gobernuan azkenean, geroa bai eta Podemos ere badaude, ezta? Baina, ulergarria da, arlo batzutan desberdintasun nabarmenak ditugu, baina horregatik esan dut minimoetako akordio bat badela. Kontuan hartu behar da, eta pasan legegintzaldira ere jotzen baldin badugu, hauek izango direla 7. aurrekontuak aurrera ateratzen direnak, bai aldaketaren gobernuarekin, pasan legegintzaldian, eta bai legegintzaldi berri honetan, beste gehiengo politiko batzuekin. Eta egia esan, gutxiengoan dagoen gobernu baten aurrean gaude, oposizioan bi talde gaude, eskuinean Navarra Suma eta ezkerrean gu, eta guk erabaki dugu parte aktiboa izatea. Azken batean, estrategikoki guk defendatzen baldin badugu eta gure eskutan dagoen guztia egiten baldin badugu, betiko entente politiko horiek, alegia UPN eta PSN, bizitza guztian ikusi ditugu elkar babesten eta elkarri laguntzen eta instituzioetan politika publiko jakin batzuk egiten, oraingoan ez diogu erresa jarri nahi izan, ez Navarra Sumari eta ez gobernuari. Navarra Sumarekin bat egiteko edo akordio bat erdiesteko. Beraz, horrek eskatzen du ere, batzuetan konforte egoera horietatik ateratzea eta batzen gaituena lehenestea. Eta kasu honetan, akordioak uste dut, arlo batzuetan eta bereziki ikuspegi sozial batetik aurrera egiten dutela. Zeintzuk ziren ez, zuentzat gutxieneko baldintza horiek edo exigitzen zenutena? Lehenik eta behin, udal finantziazioaren gaia egon da mahai gainean, eta guk oso garbi geneukan. Udalek urte luzez pairatu duten egoera finantziazioari dagokionez injustua izan dela, desoreka nabarmenak zeudela, eta bereziki momentu honetan indarra egin behar genuela udal txikien alde. Despopulazioa hitz egiten dugunean eta lurraldeko kohesioa hitz egiten dugunean, ez da posible orain arteko eredu zentralista horrek Iruña kokatzea finantziazioaren ikuspegitik ere beste maila askoz ere desorekatu batean, eta udal txikien alde, eta Iruña herrian bertan baditugu 1000 adibide, eta baita eskualde guztietan horrek eskatzen zuela sistemaren aldaketa bat. Eta beraz, lehenengo akordio partziala udal finantziazioan lortu genuen, eta hori bazen guretzat oinarrizko abiapuntu bat. Eta gero, basaten genuen, hizkuntza politikan ez gaude batera ados, gobernua egiten ari den eta bereziki egiten ari ez denarekin, baina bai, esan genuen finantziazio handiagoa
behar zuela Euskara Bideak, eta ia 1 milioi bat gehiago sartzea lortu dugu, eta gero guretzat oso importantea zen kontu bat jarri dugu mahai gainean, eta bada, helduen euskalduntza alfabetatzean benetako jauzi bat eman behar dela doakotasunerako bidean. Alegia, euskeraz ikasi nahi duen edozein helduk doan ikasi ahal izateko. Ez dugu erabat lortu aurrekontu honetan, baina jauzi bat eman da, eta espero dezagun, urrats gehiago etortzea, eta uste dut importantea dela. Eta gero, beste arlo sozial batzuetan, basate baterako, 0-3 zikloan, errenta basuek doakoa izatea, bermatzea, nahi duten guztiek umeak bai kontziliazioaren ikuspegitik, bai hezkuntzaren ikuspegitik eta aukera berdintasunaren ikuspegitik ziklo horrek behar duen izaera hezitzailea lortzea, eta gero bai osasungintzan, bai hezkuntzan bertan eta bai pentsioen arloan esate baterako, uste dute mugarri batzuk jarri ditugula. Pentsioetan, momentu honetan, pentsio oso bajuak daude pensionista, Nafarroako pensionista askoren artean, eta lortu duguna da, aurrerantzean eta aurten, ingreso minimo vital hori Nafarroak kudeatzen duenean, bermatzea Nafarroan ez dela egongo pentsiorik 800 eurotik behera. Eta horrek jauzi bat markatuko du. Eta uste dut, norabide egokian goazelan, ez nahikoa izan arlo batzuetan, baina norabidean urratsak ematen ari garela. Eta gero ze beste alorrekin agian ez zaudete hain konforme edo zeintzuk dira ez, agian gehiago aldatzea gustatuko litzaizuekenak? Egia esan, abstenitu egingo gara, azken baten ez dugulako babesten aurrekontuen proiektu osoa, eta gero badagoelako beste alde bat, eta bada diru sarrerena eta fiskalitatearena. Guk uste dugu momentu kritiko batean gaudela. Orain teorian dirua badago, Europako funtsak iristen ari dira, badago dirua Nafarroak izugarrizko zorpetzea daukalako, eta pandemia hasi zenez geroztik 600 milioi baino gehiago eskatu dira, zorraren bidez, eta hori guztia aurrerantzean ordaindu beharko da. Beraz, ez baldin badugu bermatzen fiskalitate justuagoa, non gehien daukatenek gehiago ordaindu beharko luketen, eta hor bereziki enpresa handiez ari naiz, eta herritarren artean ere progresiboagoa izan daiteke zerga bilketa hori, eta horretan gobernua egia esan oso konservador ikusi dugu. Eta ez da atzera pausurik eman, baina ez da aurrera pausurik ere egin. Eta uste dugu, datozen urteetan, benetan ez baldin badugu bermatzen diru gehiago biltzea, Nafarroko gasunak, murrizketak etor daitezkela datozen urteetan, ez orain, baina bai datozen urteetan, eta guretzat hori oso kezkagarria da. Eta gero, partidetan badaude, osasungintzan esate baterako, guk dirua egon badago, baina gu beste modu batean banatuko genukeen, iruditzen zaigu, ospitale pribatuei diru gehiegi ematen zaiela, deribatu egiten dela izugarri enpresa pribatuetara, eta guk lidergo publikoaren alde egingo genuke. Eta bai garapen ekonomikoan, eta bai momentu honetan aldaketa klimatikoari aurre egiteko behar ditugun politiketan, iruditzen zaigu ambizio handiagoa izan beharko lukela gobernuak. Eta horretan, ikusten dugu. Kritikoak ere zarete. Bai, uste dugulako arlo pribatua izango dela azken batean, eremu askotan eta Europako funtsen kudeaketa horrekin onuradun aterako dena. Eta gure ustez, arlo publikoak izan beharko luke zeresan handiagoa. Dena den oraindik zuzenketak ez, edo enmienda direlako horiek aurkeztu daitezke, eta zuek ere asmoa duzu ez, hori egiteko. Bai, beste aukera bat izango dugu emendakin bidez, aurrekontuak hobetzeko edo dauden hutsune batzuk gutxienez betetzeko, baina, inorre ez dadin engaina, ezta? Zuzenketen garaian, 15 milioi mugi ditzakegu taldeok, baina ari gara 4.700 milioi dituen aurrekontu batez. Orduan, partxe txiki batzuk jar daitezke, bai, eta jende askorentzat oso importanteak dira, eta udal askorentzat oso importanteak dira. Basate baterako, udal batek programa jakin batzuk abian jarri nahi baldin baditu, adineko personekin,
edo kontziliazioaren ikuspegitik, ludotekak edo eguneko zentroak egiteko, hor jar daitezke partida jakin batzuk hori erresteko, edo obra txiki batzuk egiteko, edo hainbat eragileri barnaz pixka bat emateko, eta hor ere, esate baterako, bai Euskara bidean eta bai komunikabideak, bezalako telebista txikiei edo Nafarroa osoan ikusterik ez dagoenei, partida horiek osatu egin daitezke finantziazio handiagoa bermatzeko. Eta horretan jarriko ditugu indarra, orain arte egin dugun bezala. Arlo horretan, ze behin baino gehiagotan aipatu duzu ez zuen lehentasuna pixkat soziala dela, gastu soziala edo nolabait handitzea. Bai, eta nik uste dut gure zuzenketetan eta azkenek urteetan egin dugun ekarpen horretan agarbi ikusten dela. Lehentasunak, azken batean osasungintzan jarri ditugu, hezkuntzan jarri ditugu, eskoletako estalpeak, obrak egin daitezen, benetan modu duinean egon daitezen ikasleak, bereziki eskola publiko asko, aspalditik zeudelako zaharberritu gabe, eskola berriak egiteko, eta gero babes sozialean ere, eskubide sozialetan badaukagu bai desgaitasunaren arloan, bai adineko personen arloan, bai adingabeen arloan ere, mila hutsune betetzeko, eta pixkanaka arlo batzuetan aurrera egiten ari da, baina egia esan asko dugu egiteko, benetako zerbitzu publiko, unibertsal eta kalitatezkoak erdiesteko, eta hori nola ez, gero herritarren eskubideak oro har hartuta, baita ere, hizkuntza eskubidez ari baldin bagara, kontuan hartu, 2015ean UPNren azken gobernua izan zenetik, partida batzuk hutsean zeuden. Euskerazko komunikabideetarako, euskaltegietarako, eragileentzako udalek hizkuntza politika egin ahal izateko diru laguntzak. Eta horiek azkeneko 7 urtetan, horiekin bide importante bat egin dugu, eta oraindik ez nahikoa da. Baina importantea da, bidean aurrera egitea eta ez atzera UPNren garaian bezala. Eta egoera ez horrela egonda, nolako Nafarroa izango dugu, edo ez? Ze zentzutan aurreratuko dugu, edo? Nik askotan esaten dut niretzat azken 7 urte hauetan egin dugun horretatik eta zailtasun askorekin, eta batzuetan kontraesan askorekin ere, baina albiste onena da UPN gobernutik kanpo dagoela. Eta zalantzak sortzen zaizkigunean, edo zaizkidanean niri neuri, Javier Esparzari entzuten diot, edo eskuineko medioak ikusten ditut eta irakurtzen ditut, eta zalantza horietako asko usatzen zaizkit. Ikusten ditudalako oso urduri, ikusten ditudalako izugarrizko ezintasunez, eta oraindik eragin apur bat daukaten arren hainbat politiketan, gero eta eraginkortasun gutxiagorekin. Eta hori da niretzat albiste onena. Nafarroa nora? Nik espero dut, termino demokratikoetan, Nafarrok erabaki ahal izatea gure etorkizuna, Nafarrotik Nafarrora erabaki guztiak har ditzagun eta horretan urratsak egitea datozen urteetan, eta bereziki berdintasuna. Berdintasuna ikuspegi feminista batetik, berdintasuna aukera berdintasunaren ikuspegitik, jende asko dago oso gaizki pasatzen ari dena, eta krisiaren ondorioak, krisi intermitenteetan gaudelako, etengabe, eta jende asko ari da gaizki pasatzen, pobreziaren eremuan dago edo hortik oso gertu, eta hor bermatu beharko genuke bizi duina, bizitza duina, lanpostu duina, eta diru sarrera duinak eta etxe bizitza duina, persona guztientzat. Eta horretan, bide luzea daukago egiteko. Fiskalitatearena ez aipatu duzu pixkat, eta orain etxe bizitza ez ari zarela, honen inguruan ez dakit zerbait zehazten da aurrekontu horietan? Bai, nik uste horretan jauzi kualitatiboak ematen direla. Eta, neurri batean, Europako funtsek zerbaiterako balioko badut ere, bada adibidez etxe bizitzaren arloan, errehabilitazioaren eremuan urratsak egiteko, efizientzia energetikoaren bidean, eta baita parke publikoa alokairurako, Nafar gobernuak daukan parke publikoan
ere etxebizitza gehiago sartzeko. Eta guk hor ere egin dugun ekarpenetako bat, hain zuzen, hortik doa. Nasubintza, hori da, etxebizitzaren esparru publikoa kudeatzen duen Nafar Gobernuaren organismoa, horretan, atal berezi bat sortzea, benetan, bideratzeko partikularrek etxebizitza hutsak dituzten partikularrek modu errez batean alokairuko poltsa horretan sar ditzaten. Jende asko dago etxebizitzari gabe, edo etxebizitza duini gabe, eta etxebizitza asko daukagu gutxik, Nafarroa osoan. Hori ongi erregistratu behar da, eta bermatu behar da etxebizitza hori merkatura ateratzen dela behar dutenei hori bermatu ahal izateko, eta ez termino espekulatiboetan. Eta horretan ere, aurrekontu akordioak jasotzen ditu konpromiso batzuk. Eta trantsizio ekologikoari dagokionez, ez? Gainera, momentu hauetan hori Glasgoweko gailurra ematen ari dela eta asko hitz egiten ari dela hontaz? Gure kide den Laura Arnal, gure parlamentarioa dena, egon da egun hauetan Glasgow, atzo bueltatu zen, eta berak atzo esaten zigun, azkenean mundu mailan daukagun erronkari benetan zintzoki heltzen baldin badiogu, Glasgowtik atera diren eta ateratzen ari diren ondorioak bluff baten moduan definituko genituzkela. Benetan ez zaio heldu egoeraren larritasunari, eta partxe batzuk jarriko dira, baina benetan potentzia handiek eta botere ekonomiko handiek ez baldin badituzte urrats kualitatiboak ematen planetaren kolapsora goazela ulertuta jai dugu. Eta nuke nahi oso modu ezkorrean planteatu, baina konsumo eredu hauekin. Efekto invernadero edo neguko efektua daukaten gasen emisio maila honekin jarraitzen baldin badugu. Benetan, kolapsoaren lehenengo zantzuak ari gara ikusten, ari dira argitzaltze hitz egiten, suministro faltaz, lehengaiak falta dira, energia fosilak agortzen ari dira, eta benetako eraldaketa bat egiten ez baldin badugu oso urte gutxitan, zailtasunak izango ditugu, planeta hau eta bizimodua konserbatzeko. Eta hor, Nafar Gobernuak martxan dauka aldaketa klimatikoari aurre egiteko legea, baina gure ustez anbizio handiagoa behar du. Eta parlamentuan ere dagoen tramitazio tarte horretan, gubentzat saiatuko gara, emendakin pila bat ditugu ja prestatuta, eta espero dugu gobernuak benetan behar den anbizioz jokatzeko. Nafarroa ez da irla bat, badakigu, baina arriskuak ere. Arriskua handiak ditugu, baina aukerak ere bai. Eta termino ekologistetan beti esaten da, arazoak globalak dira, baina tokian toki eragin behar dela. Eta Nafarrotik bertatik asko egin dezakegu. Eta 0 kilometro filosofian, ekonomia zirkularrean, konsumo ereduak benetan aldatzeko, gutako bakoitzetik hasi beharko genuke, eta uste dut urrats batzu kontzientziazioan ematen ari direla, baina politika publikoek izan behar dute ardatz. Eta horretan, uste dut esperantza badagoela, baina orain hartzen ditugun erabakiek markatuko dute etorkizuneko egoera. Orduan alor batzutan aurrera pausak eman dira, baina beste batzutan hor gabiltza, oraindik geldi edo... Anbizioa falta da. Ez dakit gero agian ere beste jendeak edo izan dezakeen beste zalantza bat da, agian nola orain akordioa lortu duzuen gobernuarekin, gero zergatik zenbait udaletan akordio horiek ez diren posible izaten. Hori segurazki beste batzuei galdetu behar zai, ezta? Nik uste 2019an PSN udalen eraketa saioetan akatsi izugarria egin zuela, eta PSNek albidetu egin zuen, hainbat udaletan, Iruñan, edo Barañeinen, edo Burlatan, Iruña herrian bereziki, eskuinari oparitu zizkion alkatetzak EH Bilduri, kasu honetan gehienetan EH Bilduri botoa ez emateagatik. Gero Nafar Gobernu bat osatu zen, eta gure abstentzioei esker osatu zen. Eta nik pentsatu nahi dut, 2023an, egoera diferente izango dela, eta saiatzen ari gara, bide bat egiten, udaletan ere, eskuinaren
ezkerretara dagoen guztia, eremu politiko guztia, eremu alternatibo baten moduan irudikatzeko, eta hor gehiengo politiko batzuk badaude, oso desberdinak gara, eta desberdintasun politiko nabarmenak ditugu, baina helburu berbera izan beharko genuke, eta da, eskuinak ariketa eraginkortasun gutxiena izan dezan politika publikoak kudeatzeko, ikusten dugulako, ezin diren ondorioak herritarrentzat. Eta beraz hor, PSN-ek autokritika bat egin behar du, eta 2023an bestelako jarrera bat izan beharko du, jakina. Orduan zuek Euskal Herria Bildutik ez beti izan duzue borondate hori? Guk beti esan dugu, gure eskutan baldin badago UPN gobernuan ez egotea, ez txeke zuri bat emanez, baina gure eskutan dagoena eta gure ekarpena hor egon da. Eta hori demostratu dugu urteetan, demostratu dugu. Beste batzuek demostratu behar dute orain, eta udalak dira Nafarroko herritarrengandik gertuen dauden instituzioak, herritarrengan daukate izugarrizko eragina udalek egiten dituzten politika publikoak, eta hor alkatetzak UPN-eri oparitzea hori ez da berriro gertatu. Beraz, guk izan dugun konpromiso hori bera eskatzen diogu beste indar politiko batzuei ere, eta bereziki alderdi sozialistari. Bueno, momentuz ez ezin da jakin zer gertatuko den, baina... Bueno, bide bat egiten ari gara, eta nik uste dut, bide horretan ari garela akordioak erdiesten beste instituzio batzuetan, udal batzutan ere bai. Eta pensatu nahi dut, hori litzatekelako logikoena, 2023an, ez dela gauza bera gertatuko. Herri hontan askotan ez, logikak ez du ongi funtzionatzen, baina... Hori da, baina orduan norberak bere interes partikularrei begiratuko die, eta ez herritarren interesei. Eta, irudituko litzaidake tragedia bat. Ez dakit ez, agian ja amaitzeko, ze uste dut aurrekontuei buruz guztia hitz egin dugula, gutxi gora bera, zerbait gehitu nahiko zenukeen, zerbait faltatu izan den, esateko, edo... Igual aprobetxatuko dut, garai hontan gaudela, azaroaren 20an Bilbon egingo dugun manifestazioa aipatzeko eta gure ikusle guztiak gonbidatzeko parte hartzera. Leloa konpromisoa da. Uste dugu, pandemiak ere utzi dizkigula zauri asko herri hontan. Erabat baldintzatu du gure jardun sozial, politikoa, gure bizimodua bera, eta badela momentua ere, inflexio puntu bat abiatzeko, lortu arte lelo horrekin ere, eta konpromisoa herri honekiko, konpromisoa gure buruari ere begiratzeko, eta benetan indartsu berriro ekiteko legintzaldiaren fase honetan, eta berriro, indarrak biltzeko, indarrak biltzeko gure helburu politikoetan hizkuntza eskubideen arloan, presoen etxeratzearen ikuspegitik, bizitza eta bizimodu duina bermatzeko herritar guztientzat eta aberastasunaren berbanaketan eta erronka klimatikoaren aurrean, hainbat eta hainbat herritarrek daukagun konpromiso hori ere kalean irudikatzeko. Eta EH Bildu, instituzioetan egiten duen lanaz harago, hori baino askoz ere gehiago da. Eta kalean ere egon behar dugu, eta kalean indarrez egon behar dugu. Eta uste dut, badugula aukera ezin hobea, azaroaren 20an, egun oso simbolikoa gainera, Josu Muguruza eta Santi Brugar, bi politikari abertzale eta ezkerrekoak hil zituzten egunean kaleak, Bilboko kaleak hartzeko. Eta ezagun astu, Franko ere egun horretan hil zela, kasu honetan oean, baina hor ere frankismo soziologiko hori berriro berpizten ari den momentuan antifasismoa ere kalean egon dadila. Primeran, bakartxo, mila esker. Mila esker, zuei, benetan beste bat arte. Bai, eguzonean. Gaurkoz, hau izan da guztia. Orain, saioarekin amaitzeko, klimaren goi bileraren inguruan galdetuta, parlamentariek eman dizkiguten erantzunekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta beste bat arte.
Bai, zalantzari gabe jarraitzen ari gara, oso bilera garrantzitsua iruditzen zaigu, bilera baino bilerak, dagoelako kumbre ofiziala, badaude kontrakumbre izenekoa daukatenak, hau da, alternatibak ere, eta guztia jarraitzen ari gara, arreta handiz, guztietan esaten ari dira gauza interesgarriak, eta gure balorazioa da, lehenengo aldiz, ziur aski, mundu mailan, mundu mailako buruzagi iaia guztiak daudela hor ordezkatuta eta badagoela nolabaiteko kezka, benetako kezka klima aldaketaren inguruan. Behin baino gehiagotan hitz egin da honetaz, Parisekoa da ziur aski nabarmenena, baino egia da orain arte halako arreta eta halako kezka ez dugula ikusi mundu mailan. Europako batasuna bai ari dela duela urte batzuk bultzatzen, norabide horretan, baina onartu behar dugu orain arte arrakasta gutxirekin. Eta ikusten ari gara, ari direla sinatzen akordio garrantzitsuak, metano edo ikatzaren isurketen inguruan, edo basoak mantentzeko, eta orain ziur gaude, hurrengo egunetan sinatuko direla akordio garrantzitsuak, baina orain fokoa eta arreta jarri behar dugu konpromiso horien betetzean. Oso erreza da kako txartean sinatzea konpromiso bat, baina betetzean dago gakoa, eta hortan zentratuko gara hori delako funtsezkoa. Eta anekdota baldin bada ere, aipatu nahi dut adibidez, Boris Johnsonek egin zuena, ez? Halako bilera batetik atera, jet pribatu bat hartu, hegazkin pribatu bat hartu, eta bazkari batera lagunekin bazkari batera joan. Argi dago, idatzitako konpromiso ez gain, jarrera pertsonala ere oso garrantzitsua dela hau aldatzeko, eta ikusten da, dirudun batzuk, aberatsak diren batzuk ez daukatela asmo gehiegirik hau aldatzeko. Bai, egia da nazioarteko gailur hauek badute bere garrantzia, askotan ere zalantzan jarri dira zenolako ondorioak eta zenolako neurri zehatzak eta konpromiso politikoak eta nazioarteko konpromisoak estatu guztiek parte hartuko duten, zenolako hor politika amankomuna atera daiteken, baina gu Glasgow gailurrean egon gara, gure ordezkaritza batan egon da, Mikel Otero eta hemengo gure kidea den Laura Aznalekin batera, pixka bat era ofizialean eta era ez ofizialean eta mugimendu sozialek antolatutako ekitaldi desberdinetan parte hartu dugu, eta esaten nuen bezala, importantea dira gailurrak, ikusi beharko dira zenolako ondorioak, konpromisoak, benetako konpromisoak ote diren, eta ikusiko dugu momentua eta garaia oso erabakikorra denez, segurazki aurrera pausu batzuk emango dira, baina gero ikusi beharko da gero estatu bakoitzak, eta kasu honetan Europar Batasunak, edo estatu espainolak, edo Nafarroak berak, zenolako konpromiso zehatzak hartzen dituen. Oraindik Nafarroan asko daukagu egiteko, adibidez kontsumitzen dugun energiaren 80% badator erregai fosietatik. Hau da, CO2 izurtzen ari gara energia kontsumoaren 80%. Argi dago margen handia daukagula hobetzeko, egin behar duguna ja, hor ditugu termikak, Castejongo termikak ahalik eta lehen itxi behar ditugu, eta horretarako oso garrantzitsua iruditzen zaigu alde batetik elektrizitateaz ari baldin bagara energia berriztagarriak bultzatzea, baina horrez gain eredua da bere osotasunean aldatu behar duguna. Alde batetik ekoizteko eredua, kontsumitzeko eredua, mugitzeko eredua, gure etxe bizitzak ere ezberdinak izan behar dira, beste ezaugarri batzuk eduki behar dituzte, askoz efizienteagoak izan behar dira. Hau da, aldaketa globalak bultzatu behar ditugu. Eta horretarako, Nafarroan batez ere esku artean daukaguna, eta gero igual luzatuko naiz gehiago honetan, baina da aldaketa klimatikoaren kontrako legea. Tresna hori oso garrantzitsua da, parte hartze handia egon da, bi prozesu egon dira, gehi hemen Nafarroan ere egon dena, 40 bat elkarte etorri dira haien iritzia ematera, haien proposamenak egitera, eta oraindik espero dugu hobetzen jarraitzea eta laizter edukitzea tresna eraginkor bat, eta lehen aipatu dudan bezala,
bueno, pues paper batean ezin dena geratu, ez? Gero neurri efektiboak ekarriko dituena. Bai, bueno, Nafarroak aspalditik egin du apostu bat, naiz eta xumea izan, eta bueno, estrategia bat onartu zen 2018an edo 2019an klina estrategia, baina hor bide xume bat irekitzen zen, momentu honetan Europa mailan badaude ja beste konpromisu potoloagoak eta ambiziosoagoak, eta Nafarroak ezin du konpromiso horietatik kanpo gelditu. Momentu honetan lege foral baten eztabaida emango da parlamentu honetan, aldaketa klimatikoarena eta trantsizio energetiko erena, eta bueno, badaude gure ustez hutsune batzuk, konpromisu honen aldetik falta dira konpromisu zehatzak hain zuzen ere, eta hor, bueno, espero dugu guztion artean emango diren eztabaidak eta ekarpenak momentu honetan eztabaidarako dagoen lege proiektua hobetuko dela hain zuzenen norabide horretan. Eta bueno, guk arituko gara dudarik gabe, eta Nafarroak duen erronka da gainontzeko herriek eta gainontzeko estatuek dituztenak aldaketa klimatikoari aurre egin beharko zaio, agian berandu gabiltza, oso berandu, eta horretarako eraldatzeko neurriak ez badira hartzen, gure etorkizuna oso beltza izanen da. Bai, aipatu dudan moduan, aldaketa klimatikoaren kontrako legea izanen da hurrengo urteetan tresna nagusia, eta hor aipatzen dira instituzio publikoetako aktuazioak, hor adibidez esaten da, eraikin publiko guztietan ez dela sortuko CO2, baizik eta guztiz efizienteak izanen direla, energia berriztagarriak hor daude, baina lege honek ere referentzia egiten die jarrera pribatuei, adibidez, orain ohikoak diren gaueko argiak komertzioetan edo hainbat supermerkatutan eta bar, debekatuta egonen dira, edo kalea berotzeko balio duten berogailu horiek bakarrik jarri ahal izango dira betetzen baldin badira beste neurri batzuk, CO2 isurketak murrizteko asmoz. Neurri pila bat daude, mugikortasunari ere referentzia egiten diotenak, eta bar, eta hortan jartzen dugu gakoa. Horretaz gain, horren eskutik eragile guztiok joan behar dugu, noski instituzio publikoak, baino baita pribatuak ere, legeak referentzia egiten die, eta gero, noski, gutako norberak ere norabide horretan joan behar du, aipatu dut lehen Boris Johnsonen adibidea, baina Boris Johnson asko dago gurean, eta guztiok aldatu behar dugu gure mugitzeko modua, gure kontsumitzeko modua, ziur aski gutxiago kontsumituz, gehiago berrerabiliz gauzak, gehiago birziklatuz, eta bar, eta guzti honen zentroan, eta ja amaitzeko, jarriko nuke ekonomia zirkularra. Berrerabili, birziklatu, eta bar, hori azken finean ekonomia zirkularra da, eta ez die bakarrik referentzia egiten enpresei, baizik eta gutako bakoitzari ahaztu gabe, nork kutsatzen duen gehien, eta zalantzari gabe hemen enpresa handiei begiratu behar diegu, Nafarroa erkidego industriala da, eta hor zeregin handiak ditugu. Gure ustez gakoa da batez ere konpromesuetan, eta azken finean zenolako pausoak eman beharko diren, benetan uste badugu egoera honek ezin duela gehiago ezin dela luzatu, eta batez ere egoera honek ez duela irtenbiderik etengabeko hazkundearekin apustua egiten bada, konpromiso horiek izan daitezke instituzionala publikoak eta norberanakoak. Eta zentzu horretan, gure ustez Nafarroan momentu honetan energia trantsizio horretan eman behar den pausoak badago bat, eta da energia horren ekoizpena zentralizatua izan beharrean, nolabait guztion artean banatuta, eta horretarako autokonsumo energetikoa apustu ikaragarria izan beharko da. Hor norberaren energia sortzen du, oligopolio elektrikoari aurre egingo zaio, eta horren neurrian ikusiko dugu gure bizi baldintzak segurazki hobetuko direla, baina batez ere jabe izanen gara, guk ekoizten dugun energiaren jabe, eta horretarako aukerak badaude, autokonsumo bai kolektiboa, bai norberarena, eta gure apostua izanen da hori gauzatzea, eta Nafarroan aukera ezin hobeak ditugu horretarako.
Bueno, aste honetan ezin aurrekontuei buruz ez hitz egin, ez? Oso aurrerapauso garrantzitsua da, 7. urtez jarraian 2015-etik edukiko ditugu aurrekontuak eta honek, bueno, egonkortasun politikoa eta ekonomikoa eta soziala emateaz gain, bueno, pues, gobernuaren eta beste erakunde publiko batzuen eskutan, bueno, pues, tresna garrantzitsua jartzen ditu, ez? Argi dago aurrekontuek bideratzen dutela nolabait, ez? Instituzio gobernuko politikak bideratzen dituzte, noruntza joan behar dugun esaten digute, eta oso garrantzitsua da bere onarpena 7. aldiz jarraian ziurtatuta edukitzea. Zentzu horretan, ildo honetan uste dugu aurrekontu oso sozialak direla, uste dugu aurrekontuaren erdia baino gehiago dedikatzea osasungintzari, hezkuntzari, gai eskubide sozialei, etxebizitzari eta barri, argi erakusten du nor den gobernuaren borondatea eta non jartzen duen honek arreta, ez? Eta honetaz gain bai aipatu nahi nuen, labur-labur bada ere, Euskara Bideako aurrekontua. 2015ean, gobernura iritsi ginenean, 2 milioi euro eskasekoa zen, eta gaur egun 10 milioi baino gehiagokoa izanen da. Hau ez da bakarrik zifra bat, honek esan nahi du atzean politika eraginkorrak eta egin ahal izanen direla Euskararen ezagutza eta batez ere erabilera bultzatzeko, ez? Besteak beste adibidez, helduon ikasketa doakutasunaren bidean joaten ari da, eta oso garrantzitsutzat jotzen dugu alderdi hau eta horregatik bereziki azpimarratu nahi nuen. Duela gutxi adostu genuen Nafar gobernuak eta gure talde parlamentoaren artean akordio bat toki entitatek duten sistema finantziazio berria osatzeko eta eratzeko. Eta guretzat oso importantea izan da azken urte hauetan planteatu ditugun proposamenak, ildoak, eta uste dugu momentu honetan hain zuzen ere jaso direla. Zer zegoen gaizki? Alde batetik izugarrizko desoreka udalerrien artean, nolako sistema zegoen, zenbat dirua kobratzen zuen biztanleko herri batek eta alderantziz beste batzuk ez duten hori kobratzen, eta desoreka hori gainditu beharko zen. Gero zegoen sistema oso zaharkituta zegoen sistema bat, kalkulatzeko edo nolako formula erabiltzen zen, hain zuzen ere, diru banaketa hori edo udalerriek Nafarroako zergatatik parte hartzen duten kopuru hori nola banatzen zen. Sistema oso iluna zen, ez zen bat ere objektibo, ez ziren kontuan hartzen indize batzuk, eta orain hori zuzendu da, eta alde horretatik askoz justuagoa eta solidarioagoa izango da. Gero falta zen, hori hain zuzen ere lurralde kohesioaren bidean, zenolako proposamenak egiten ziren, eta sortu da fondo horretan atal bat, hain zuzen ere, horretarako. Eta lurralde kohesio hori ere isladatuko da, ez bakarrik kapitalidade karta baten bidez, baizik eta kontuan hartuz gure lurraldean badaudela udalerri batzuk, eskualdetan, azpi eskualdetan, bere lana egiten dutela, eta lan hori da ondoan dauden udalerriei begira ere. Hori kontuan hartu da, eta gure ustez oso positiboa da. Badakigu sistema berri honekin udalerri bat kenduta gainontzekoak edo mantendu edo irabaziko dute edo jasoko dute diru gehiago, eta hori da nolabait repartu justuagoa. Eta gero, nik uste badagoela beste helburu bat, kasu honetan azpimarratu beharko dena, eta zen pixka bat egonkortasuna. Sistemari eman behar zitzaion egonkortasuna. Ikusi dugu hori posible izango dela, legean bermatuko da urtero KPI gehi 2 puntu igoko zaiela udalerriei kobratzen dituzten kopuru horiei, eta hori egonkortasuna udale jakingo dute urtez urte variableia objektibo eta publikoak horien arabera ze kobratuko duten urrengo urtean eta bere planifikazioa izan dezakete. Eta bukatzeko azpiegiturak behar diren inbertsioetarako ere fondo funts oso egonkorra eman doa, 30 milioi urtero, KPIren arabera igoko da urtez urte, eta horre ere, badago beste atal bat, 3 ataletan banatzen da, baina atal bat guretzat importantea zen, eta zen
bermatzea udalerrei kopuru bat haiek nahi duten eta libreki erabaki nahi duten inbertsioak egin ahal izateko. Hori lortu da, eta gu pospozik gaude, aurrekontuetan sartu dira akordio horretatik sortzen diren kantitateak, eta ikusiko dugu, datozen urteetan zenolako egonkortasuna izango duen sistema honek. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.